Talde ultraeskuindarrek eta epaitegiek ezin dute Euskal Herrian abian den konponbide prozesua baldintzatu. Konponbidearen aurka ari diren eta inor ordezkatzen ez duten gutxi batzuek ezin dute herritarren gehiengoaren nahia zapuztu. Garai berria zabaltzen ari da Euskal Herrian eta epaitegietatik kanpora zabaldu behar dugu, ukaziorik eta bazterketarik gabe. Erkidego autonomoko auzitegi nagusiaren erabaki honen oinarrian hainbat sektore burutzen ari diren inboluzio politika dago. Herri honen etorkizuna kartzela zigor, ukazio eta inposizioan oinarritu nahi duten bakearen etsaien politika elikatzen ari da komunitate autonomoko auzitegi gorena. Azkenik, inork ez dezala zalantzarik izan. Ez hemen, ez Madrilen, ez duzue sortu bere ildotik aterako. Sortuk borondate irmoa du Euskal Herritar guztiok garaile izango garen konponbide demokratikoa lortu arte ekiteko, oztopo eta bakearen etsai guztien gainetik.